Lucía, lan berri honekin orain arte ez dut topatu zuri idazteko unerik. Museoaren kontserbazio eta zaharberritze sailean lanean hasi eta gutxira, pintura batek nire arretara ekarri zuen. Artelan honen izenburua da Bodegón con alfombra turca y Ángel con guirnalda de frutas. Baliteke hasieran obranen edertasun propioak nire arretara ekarri izana. Baina Carmenek, saileko teknikari veteranoak egin zidan errebelazioa izan zen, nire interesa benetan areagotu zuena. Nire begiekin pinturaren gainazala errepasatu nuen pantailan, oharkabean pasatzen ari zitzaidan xetasunen bat izan zitekelakoan. Baina bera ezkutuko irudi batez ari zen. Azaleko pintura geruzek estaltzen zuten zerbaitez.